Aucha.info. Piraguekin bai, baina txalupekin ez. Eta bueno, bada laugarren urtea ja, gero eta jende bila basia apuntatzen. Eta bueno, ba, orain goan nahiz da kriston egura aldizarrarin, ba bueno, elkartu gara hogeita mar piragua doble, ia mago txalupa, padel erraldoi bat eta bi pedalo. Bai. Beste modu baten erinda, baina azken finean preso ieslari eta deportatuen egoera denuntzatu nahi dugu, modu ezberdin batean. Aurtengoa, ba bueno, oraingo astean ekin dugun notizia, ez? Kepa dispertsioak akatu egin du. Eta bueno, ba aurrek urtean bai bilatzen dugu itsas martxaren hasieran tartetxo bat senidei gure omenaldi txikia egiteko, eta aurtengoan egin duguna izan da Kepari eskaini diogu omenaldi hori, bai. Kepari eta bere senide eta lagunei. Eta bueno, saiatuko gara aurtengoa azkenengo itsas martxa izaten, baina bueno, gauzak nola dauden ikusita, ba triste da, baina uste dut horrengo urtean bai hemen ikusiko garela.